Kaixo, bideo honetan liburuko 76. ariketa egingo du. A apartadoan badaukagu erroen arteko biderketa. Eta kasu honetan errotzaileak desberdinak dire. Baina bebai konturatzen gara zelan berrekizunak bebai berdinak direla. Beraz, kasu honetan, bi eratara egingo dugu, lehenengo izango da berreketen bidez. Berreketen bidez, beraz, ipintzen dugu erro bakoitza berreketa bezala, A ber 3 laurden, bider A ber 5eren, bider A ber 4 6eren. Berreketen arteko biderketa denez, berretzaileen arteko batuketa egiten dugu. Orduan hau izango litzateke, A ber 3 laurden, gehi 5eren, gehi 4 6eren. MKT-arekin, hau izango litzateke, 12 zati 4 3, bider 3 bederatzi, 12 zati 3 4 bider 5 hogei, eta 12 zati 6 2 bider 4 8. Beraz, lortzen duguna, izango litzateke 37 12ren. 37 12ren deskonposatu aldugu, egiten 37 zati 12 da 3 eta ondarra 1. Beraz, hau geratzen da A ber 3 gehi 1 12ren. Beraz, lehenengo berretzaileak A ber 3 emoten dozku errotik kanpo geratzen jakusan biderkagaiak. Eta A ber 1 12ren da geratzen jakuna erro barruan edo erro atala. Beraz, A ber 3 bider erro, 12 erro A. Hau izango litzateke emaitza. Hau da, berreketen bidez egitea. Bestera batera izango litzateke erroen propietateak ezagututa. Orduan, kasu honetan, komentatu dugunez, errotzaileak desberdinak direnez, bilatu behar dugu errotzaile komun bat. Eta errotzaile komuna, 4, 3 eta 6ren arteko MKTA izango litzateke, MKTA da 12. Orduan, bilatzen duguz, erro baliokideak. Orduan, errotzaile 12 izan da, aterako duguz erro baliokideak. Orduan, 4 erro A ber 3ren erro baliokidea errotzaile 12 izan da, izango litzateke, errotzailea 3rekin biderkatu badugu, errokizuna berretu egin behar dugu 3rekin. 12 zati 4 3, beraz, A ber 3 ber 3. Beraz, A ber 3 ber 3. 12 urrengoa, 12 zati 3 4, beraz, A ber 5 ber 4. Eta azkena, 12 zati 6 2, beraz, A ber 4 ber 2. Hau geratzen jakuna, erro bakar batean sartzen badugu, izango litzateke. Eta orain berreketa baten berreketa, izango litzateke berretzaileen arteko biderketa, beraz, A ber bederatzi, bider A ber hogei, bider A ber 8. Beraz, 12 erro A ber 37. Eta hau simplifikatzen badugu, izango litzateke 37 zati 12 3 eta ondarra 1. Beraz, kanpoan A ber 3 eta erro barruan A ber 1. Eta hau izango litzateke emaitza, bestera batera kalkulatuta. Bigarren apartadoan, erroen arteko biderketa daukagu, errotzaileak desberdinak izan da. Beraz, kasu honetan, errotzaile komuna aterako dugu, eta izango litzateke 3 eta 2ren arteko MKTA, 6. Beraz, errotzaile komuna 6 da. Orduan, 6 zati 3 2, beraz, errokizuna ber 2. 6 zati 2 3, beraz, errokizuna ber 3. Orain, sartuko geunke dana erro bakar batean, eta berrekizun bakoitzari bere berretzailea ipiniko genioke. 3 ber 2, A ber 2 ber 2, A ber 4, B ber 2, bider, B ber 3, bider A ber 3, bider B ber bederatzi. Orain hau
laburtu egiten badugu, pues bueno, daukagu. 2 ber 3, 3 ber 2, eta orain daukagu A ber 4 bider A ber 3, A ber 7, eta B ber 2 bider B ber 9, B ber 11. Bueno, hurrengo pausua izango litzateke biderkagaiak errotik ateratzea. Orduan, lehenengo kasuan, 2 ber 3 berretzailea errotzailea baino txikiagoa denez ezin da atera. 3 ber 2 berretzailea errotzailea baino txikiagoa denez ez da. Baina A eta beren kasuan berretzaileak handiagoak dire. Beraz, aterako geunke. Haren kasuan, 7/6 bat eta hondarra bat, beraz, bat aterako geunke eta beste bat itziko geunke erro barruan. Beren kasuan, 11/6 bat eta hondarra 5. Beraz, hauze izango litzateke lortuko genduana. Orain ja, apurbete kalkulu egin eskero, 8 bider 9, 72, beraz daukagu A, B, 6 erro, 72, A, B ber 5, bakiak beti aurrean ipintzen dugu zelako. Eta izango litzateke emaitza. Azkenengo apartado honetan, zatiketa bat daukagu, eta, errotzaileak desberdinak direnez, errotzaileen arteko mekatea ipiniko dugu. Bestera batera idatzi dugu, zatiketa marrarekin, eta, 5 eta 3 artean, emekatea 15 denez, orain erro baliokideak ateratzen dugu. 15 zati 5 3 denez, errokizun guztia ber 3 egiten dugu, eta 15 zati 3 5, erro baliokidea mantentzeko dana ber 5. Idazten dugu dana erro bakar batean, eta on ja, berreketen propietateak aplikatzen dugu, biderketa baten berreketa, biderkagai bakoitzaren berreketa da, orduan 2 ber 3, A ber 3 ber 3, A ber 9, eta B ber 4 ber 3, B ber 12. Eta izendatzailean baita, uniko faktorizatu egin dut 4, da bikarratu, beraz, izango litzateke bikarratu ber 5, 2 ber 10. Eta gero, A ber 5, B ber 10, eta azkenengo pauso izango litzateke errokizuna simplifikatzea. Orduan, 2 ber 3 zati 2 ber 10, izendatzailean 2 ber 7 geratzen jaku, A ber 9 zati A ber 5, A ber 4, eta 12ken 10, B karratu da.